Mississippiko bluesarena. Mississippi oso pobre bat da oraindik, estatu batetako lekurik pobrenetakoa, garai hartan, hau da, mende azikeran eta zen hori, kotoi plantazio handiak eta bertan beltzak bizi ziren iaia esklabautza garaian bezala, ezta? Baina handik ibiltzen ziren ere elektrodomestiko saltzaile batzuk diskagailuak saldu nahi zituztenak eta momentu batean txuri guztiei salduta diskagailua beltzeri saldu nahi zieten eta klar, behar zuten diskak eduki beltzei gustatzen zitzaizkienak eta horrela gertu ziren handik Bukka White, Robert Johnson, reverendo guztiak eta zera, eta sortu zen edo nolabait hasi ziren grabatzen blues, hau da industria bera beti egonda batez be elektrodomestikoen salmentarako. Eta horrela segitzen du gaur egun indar horretan, ezta? Baina aparte, claro, nolabait subproduktu bat moduan talentoa deskubritu behar dute. Eta nire uste zentzu horretan, Josuk esan duen moduan, hori filtro lan hori edo, ondino baten batek egin beharko du. Eta nire ustez ere musikaz bizitzeko konstatazio bat. Movida guzti hau azten danean, hemen Euskal Herrian segurazki ez da inor bizi honekin, ez da? Munduan zehar iaia bezala. Industria txiki bat egongo zen estatu batuetan, edo Madrilen, edo Bretaña hundian, eta bar. Eta orain jende asko bizi da munduan zehar, eta Euskal Herrian ere jende asko bizi da nolabait musikaren inguruan. Baina segurazki musikaz bizitza edo bere musika egiten bizitza lortuko urrengoan ere dinot lortuko dutenak, egin beharko dute hori lortu dutenek nolabait egin dutena, eta ertzainen kasua da ejemploriko berenetakoa, kontatzen dute, ezta, honek Lena Lopez Agirrek egin zuen liburuan, eurek erabaki zuten musikara dedikatu naiz zutela eta gainbizitzeko ofiziotan edo lan batzuetan sartu ziren, Josuk uste dut utzi zuela lan on bat horren alde, ezta? Bere garaian, segurazki, Mikel Laboa edo Benito Lertxundik egin zuten moduan, beste momentuetan beste batzuk egin duten moduan, eta gaur egun antzerako parezido. Nolabait arrisku hori hartu nahi duena eta zehozer esateko duena, nik uste dut alan edo lan horren urteetan ere segituko duela. Hombre, eta egongo dira ere euren talentoa nolabait plazaratuko dutenak eta beste lan ziurrago baten zera, eta hori ere zergatik izan behar da txarra, ezta? Badaude ere artista hundiak gurean nolabait bide hori hartu behar izan dutenak, baina ez dakit, esan nahi dut ez dut ikusten hainbeste kontra esanik ikuspegi hori sormena, identidadea, kulturaren ikuspegitik. Eta zuion, eta irurok, underground eta mainstream dikotomia horretan musikaren papera zein dela, uste duzu, o zer esanik du horretan, dikotomia horretan, gatazka horretan? Nik ez dakit, badagon dikotomia hori gurean, edo zehazki zer esan nahi duen, mainstream hitzak gurean, ez da? Ez da industriaren barruan, edo dagoen musika, edo komertziala, edo gehiengo batengan iristen dana, eta undergrounda, igual, eremu komertzial horietatik kanpo dagoena, edo baina, ez dakit horrek balio duen guretzako, ez da? Are gehiago, pixkate Josuk eta bi Josuk esan dutenaren arira, pixkate filtro hori garai batean disketxeak egiten zuten filtroa galdu denetik edo, ez? Ni ados nago, eta da, beste, ni adibidez kazetari bezala periodikoan hasi zanean autoekoizpenak eta ugaltzen, eta garai batean garbi zeon, ez da, disko bat iristen zen disketxe batek aurkezten zuen, eta nolabait disketxe horrek ateratzea
ba horregia ematen zion diskoari alako ez dakit kategoria edo maila bat edo ez da banaketa oso garbi zeon, ez? Hauek dira disketxeen diskoak eta behar dute zabalkunde bat eta tratamendu bat medioan. Eta hauek dira, bueno, autoekoizpenak, ez dakizuna oso ondo, dan diskoa, dan maketa, ez daukazuna oso garbi, eta askotan ez dakizula nola jokatu, ez? Behar bada gure aurre iritzien gatik, edo, ez? Eta gauzak banatzeko modu horren gatik. Eta nik aitortzen dut, hori hasi zanean, hori gertatzen hasi zanean ipizka galduta sentitzen nintzen. Ez nekien nola jokatu, ez nekien nola baloratu. Egon zikiekin igual disko bat autoekoizpena zana eta gustatzen zitzaidana, baina ez nekien ze tratamendu, ez nekien eman behar nion, entrevista bat, niri gustatzen zitzaidalako, eta ez bazitzaidan gustatzen nion egin behar. Eta adibidez, olako gauzak nition planteatu ere egiten askotan, ez da, beste disketxe batek ateatako disko bat zanean, ez da? Egin behar zaio, elkarrek edo gaztelupek edo esan ozenkik atea dulako, niz eta ez gustatu. Eta pixkat nik uste dut filtro hori, klaro, asuntoan nork egiten duen orain, edo filtro hori beharrezkoa den ere, edo dena hemen, dena barra libre, eta denentzako zea beha, ez? Ez dakit, nik horre ikuste pizkatalako... Nik esan nahi nuena da, bueno, gaur, ez dakit, gauza demokratikorik balgin eta bada gaur egun, da musikarena. Norberak egin behar dago bere diskoa, erosiko du nahi duenak, hemen ez da 4 urtetan behin ez dakit hauteskundiak daudela eta ez. Ez, hemen dago kontzertu bat. Eta zu, sartuko zara, edo ez zara sartuko. Direktamente. Gaur egun, talde batek, bizi behar dau bere zaletuetatik. Ez dago bizitzeko beste modurik eta ganera ez du inor laguntzen. Herri honetan behintzat. Beraz, demokratika horik ezin izan. Nik ez dakit hori ona edo txarra den. Dagoena eta punto. Aipatzen eban, baina, klaro, horrek ere filtroarenak, badauka beste konotazio bat. Filtro izateak ematen dio horrelako plus bat edo ematen du, badirudi, produktu horrek kategoria handiago bat izan behar duela, Jonek aipatu duen moduan. Eta beste lan ez, oso demokratikoa da musika. Baina nik uste, barkatu oso, nik uste hori ere galtzen nahi dala, alegia, disketxeiak galtzen nahi diala referentzialtasun hori, ez da? Eta gaur egun disketxe batekin ateratzeak ez dizu ezer bermatzen, ez dizu ezer garantizatzen. Eta ados nago, musikoak gaur egun nire ustez inoiz baino gehiago bere zaletuak bilatu behar ditu. Eta nire ustez bere arma nagusia dia gertutasuna eta sinesgarritasuna. Eta horiek landu behar ditu musikoak, nahi badu, bere taldetxoa, bere zaleak, taldetxo hori, txikia edo handiagoa, lortu. Ni ustez, disko bat atera eta plazara ateratzearena, eta a comerse el mundo, edo ez da inola esan, edo disko atera eta pentsatu, jendea zugana etorriko ala disko bat atera ez zulako ez dakin norekin, nik uste hori bukatu dala eta ikusten dala gaur egun oso nabarmen, ez da? Eta ikusi besteik ez dago, gaur egun talde gehienek, goian edo bintzat arrakasta edo jartzuna edo kontzertu gehien ematen dituzten taldeak, salbuen espenak salbu, norekin ateatzea dituzten diskoa, nola... Nik aipatuko dut Euskal Herriko bi esperientzia, nire ikuspegitik, musikarria lehenengoa, ez da? Oso abia punto nola bait perfektoa ematen zuen, ez da? Baina azkenean disolbatu da, neko ibilbide luzearen ondoren, eta nik esango nuke, hor ez dela egon talde larregirik benetan karrera bat jutu dutenak eta hortik atera direnak, ez da? Zergatik nire ustez, musikerria segurazki naturalki
ideologikoki oso kompakto izan da, naturalki izan nahi dute, inolako ez dut esaten hori bilatu dutenik, baina nolabait abia puntutik ere segurazki zegoen hori ja ziurtatuta, edo onerako edo txarrerako, baina gero nolabait hori disketxe bat historikoa izan dira, bi departamentu ez da, promozioa eta aner artistak eta repertorioa. Hau da, talentoren gestioa. Nire ustez musikerrian hor zen erabili inolako filtrorik eta ez dakizer, eta hori azkenean kaltegarria izan da oroar esperientziarako eta bertan ibili diren taldeentzako. Kontrako zea, iaia, hau da, lehengo esperientzia bezain demokratikoa, horizontala, lukro asmori gabekoa dena, baina praktikamente laguntalde bat dena, baina nolabait garantia bat bilakatu dena, bideuts. Hau da, gaur egun bideutzen edozein produktua eros daiteke eta ziurtatuta daukazu kalitatea. Naiz eta nolabait, hor ere grabatzeko ez dago filtro bat esaten duena, ez dago aner jefe bat esaten duena zuek bai zuek ez. Hor jendeak ipini behar du alegina, dirua, ez dakizer, baina nolabaiteko beste zera bat lortu dute ez da. Orduan, filtroaren beharra izan daiteke, nolabait, izan daiteke esperientzia kolektibo bat eta segurazki, eta demokratikoa eta horizontala, eta hori da hoberena. Baina nolabaiteko alako filtro artistiko minimo bat, eta badakit kontu arriskutsua dela termino komertzialetan ere pentsatzen badugu, baina nire ustez, esan nahi dut, hori beharrezko izango da geroan bebai, eta horrek erakusten du. Aztu zaio, Bonberenea. Bueno, badago beste esperientzi bat, filtrorik gabea agian, baina Bonberenea ekintzak, bueno, keres banau, ja estudioa jarri zutenetik, ja 10 bat urte edo pasatu dira, aurten kaleratu dute horrelako kriston liburua, bi DVD eta bi CD, non beraien historia eta Bonberenearen historia nonbait errepasatzen dute, eta ez dakit, azken urtetan segurazki disko salduenetariko bat izan da, ze amaizen azkena bertan ekoiztua izan da, eta bertan ekoiztu dituzte arrakasta handiko disko batzuk, eta gero, arrakastarik gabeko beste batzuk, autogestioaren bidetik eta gaztetxe batetik abiatuta, ez dakit, esango nuke, Bonberenea bera, oro har, ez dakit, autogestioaren munduan, Euskal Herrian dagoen eredurik haundiena eta komplejoena eta garatuena. Dala, fanfarrea, irratia, ez dakiz, kontzertuak eta mile gauza antolatzen duen, ez dakit, beste ekimen bat oso interesantea da, eta gaur egun, talde askoen bide bat dana. Bide huts, nik uste dut bide huts dala kulentzako jende, euskal kul jendearen ez dakit disketxea, eta nola baita esateko zaletuentzako eta zaletuentzat egindako disketxe bat. Biniloak kaleratzen dituzte. Joseba Irazokik badaki ez duela ezer salduko. Ataratzen ditu 500 vinilo, eta Joseba Irazokiren viniloa edo musika entzun nahi duenak viniloa erosiko du. Zaletuentzako zera disketxe bat. Eta honen harira, esango nuke, musika ze hostia da musika. Musika da entretenigarri bat. Oro har. Eta gaur egun, gero eta gehiago. Gure garaian, joder, zikatril, la polla, eta ez dakiz zer, gazte guztia joaten ziren, jende pilo bat, bildu egiten zan. Zer ziren? Zaletuak? Edo parranderoak? Parranda, aldarrikapena, zaletasuna, hori dana, batzan, esperientzi kolektibo batean, ganera. Gaur egun, badira zaletuak, kafeak eta gaietak, oso cool,
oso jende kulentzako, eta zaletuen beste ekimen oso interesgarri bat, bide hutsun moduan. Eskerrak, badiola zaletuak, oraindik, bere esparrua, bere esparru txikia, bada ere, oso ongi, ari diranak defenditzen. Baina, ez dakit, jende asko geratzen da kanpuan, eta, bueno, eta jazta. Jon, esan zio zer. Ez ados nago, baina beharko dira, evidentemente, bide hutxek edo bonbereneak ez dute konponduko. Bide hutxe ez da sortu asmo horrekin, laguntalde bada, eta bertan sartzeko baimena beharrezu. Oso nahi izan zeitezke, baina ez zea euren gustoko edo euren lagun edo, ez tezu behaiekin grabatuko, ez da. Eta bonberenea, da beste plataforma bat, ez da git. Noski, horrekin ez duzu ezer zea, baina nik iruditzen zeitena da, edo disketxek aldatzen dute euren, nik batzutan disketxek egiten duten hautaketarekin eta artistak aukeratzeko zeakin, harritzen hau, baina, behaiek izango dituzte euren arrazoiak. Baina, edo sortzen dira alako zelula edo plataforma txikiak gehiago, ni hortan egin nintzen, pixkat, bakoitzak bilatu behar dula bere ingurune, afektibo edo atxikimendu talde bat, estetikoa, ideologikoa, dena delakoa. Nire ustez, hortara jo behar dula, bakoitzak, bilatu behar dula bere aliatuak, eta saiatu horiekin aurrera egiten, ez da, nik hortik, eta kafe eta gaietakena, oso cool, oso zaletuena, sortu daitezela olako gehiago, irakurle talde asko daude, ez? Irakurle klubei etzaile deitzen kula, ez? Eskandinaviako idazle baten poema liburu bat komentatzeagatik, ez? Etzaile kul deitzen. Eta irakurle kluba da, sortu entzule klubak, eta Orain, Espainialdean oso kezkatuta omen daude, hori dagoen panorama sozialarekin eta batzuk kezkatu dira ere non ote dagoen musikarien eta beste artista batzuen konpromisoa edo, musika zirkuloetan eta musikarien konpromisoari buruzko alako galdera batzuk izan dira, ezta? Eta orain dela pare bat hilabete hor Rock de Luz aldizkarien eta esaten zuten, ipintzen zuten adibide moduan, Lisaboren kontzertua Primavera klubean eta hor antza esan omen zuten zer poliziaren interbentzio bati buruz garai horretan Barcelonan egon zen alako manifa handi batean, eta nola hori hori bai da nola kompromiso erakustea, era natural batean, Lisaboko entzago aterako zen natural hori esatea, eta hori da polita. Ni uste Lisaboren kompromisoa da viniloa 15 eurotan saltzea eta barruan CD-a de balde. Edo aldrebez, CD-a 15 eurotan viniloa de balde, kriston karpeta de balde eta bar. Egia da euskul etiketa hori kaltegarria izan daitekela musika popularrentzat. Musika popularrean egon behar da cool esparru bat, baina egon behar da beste esparru bat ezin daitekena utzi lehen aipatutako seme hoien eskuetan edo hortik dagoen, ezta? Eta hori da momentu honetan igual egia da bonbereneak hobeto definitzen duela esparru hori, ezta? Baina badaude taldeak eta ere nire ustez hemen, baina ados arrisku horrekin. Nik batzutan euskul eta olako terminoei ematen zaien garrantzia, hori da artikulu batean azaldu zen terminoa eta hartzen du hartzun bat eta ni ustez txantxa bat zen, baina badirudi jendeak serio hartzen dula, ez da? Nik uste horren arira, eta piskat horrago, ni ustez batzutan bate falsuak, ez? Posea, zer dan posea, zer ez dan posea, ez dakit posea zergatik dan talde minoritario bat ikusten, talde minoritario bat ikustea joten dana, ematen du, posea da, eta zergatik ez berritxarraken kontzertu batera jutia ez da posea, ez da,
zer da zintzoa, nun dago zintzotasuna. Talde txiki hori ikustea juten danarengan, edo berri txarraken kontzertu batera juten dan hori, igual da, urtean zehar jungo dan kontzertu bakarra, eta jungo da berri txarra dalako edo jende asko dikoalako. Hori ez da pose, zergatik posea da beti minoritarioa, eta ez da, ni ustez pizkat ez da behidoiek, netzat antzuak dira, eta ez dute zer portatzen. Ez dakite hortikan jarrituko nukeni, baina, bueno, esaten duzuenaren arabera, badirudi behar direla o garrantzi handia dutela, bai saletuen kontua, espazio eta esparru azken kontua, edabide azken irrati libreak kasu kontua, teknologia askatzeko behar hori, nolabait badirudi behar dela guzti hori nolabait berkonkistatu hor badagoela gerra luze bat oaindikan egin beharrekoa, ez? Eta horretan musikak arma bat izan alda, ezta? O lagungarri, behintzat. Nahi duenak, nahi duena esan dezala. Bueno, ez dakit. Kontua da, musika ene ustez gainbera handi batean dago. Erreparatu daigun adibidez kontzertuen kopuruari. Erreparatu daigun gaur edo garai bateko zirkuito oso potentea izan zana eta asko talan handia egin zuena musika lokalean eta eragina handikoa izan zana gaztetxeena, gaur egun salbuespen gutxi batzuekin praktikamente desagertuta dagoela. Hartu da egun Kafe Antzokiaren programazioa orain dela 10 urte zer zan, nola baiteko kuota bat bazala euskal musikarentzat, gaur egun ezin dana mantendu. Eta lana aipatu dut, musikariaren ofizioa demokratikoa da. Hor, errua ez da Kafe Antzokiarena. Hor, ez dakit, errua da zaletuena. Nonbait, taldiek zaletuen gana heltzeko gaitasuna galdu egin dute. Zaletuak beste leku batera ari diralako, begira, edo ez dakigun zergaitik. Edabideak aipatzen duzu, garai batean ziren edabideak, izan ziren euskal musikaren, hemen Euskal Herrian musikari buruzko, ez dakit, gehigarri importanteak prensan, astero agertzen ziranak, desagertuta daudenak gaur egun, izan ziren aldizkariak gaur egun erabat desagertuta daudenak, euskarazko bakar bat geratzen zan entzun izenekoa eta gaur egun mugatuta dagoena web gune txiki batera, eta telebistan izan ziren musikaren inguruko ez dakit programa prestigio dunak, Katukal eta horrelakoak, gaur egun ere desagertuta daudenak, beraz, nonbait, musika ez dio inori inporta. Behintzat komunikabide hoietan, lau esparru txiki eta apartekoak noski kenduta, eta badira zaletuen gune batzuk hori defenditzen dutenak, eta egia esan musika lokalaren desagertzea ezinezkoa izango da. Baina nonbait esango nuke kanpoko kompetentziak edo ez dakiz zer dan, baina zaletuen kopurua kontzertuetara mugitzen dan jendearena eta ganera, esanin behar da, hemen Euskal Herrian agian ja aspalditik ohitura txar batzuk hartuta gaudela publikoaren publiko gisa, ez dakit, kontzertu asko doainikoak ikusi egin ditugu, edo oso merkiak ikusi egin ditugu eta ez dugu ikasi hori baloratzen doainik eman digutelako. Adibidez Katalunian bestelako kultura bat gertatzen da gaur egun, badago kuota bat komunikabidetan Kataluniako musika defenditzeko, eta, bueno, hango merkatua eta katalanez kantatzerena gaur egun aukera importante bat izan alda. Eta badira arrakasta eta profesionaltasuna lortzen duten taldeak. Hori hemen oso zaila da.
Eta genera, esango nuke, existitzen dan publikoa, gero talperragoa dara. Ez dakit. Ez dakit ze pasatzen dan, agian ja kontzertu asko ikusita, emozioa eta sortzea zailagoa omen da, baina ez dakit nola esan. Gaur egun kontzertu baten amaieran, orduan, entzungo dituzu txistu eta txalo batzuk. Kontzertuan zehar, naiz eta kiston kontzertua izan eta suposatzen dala, areto bete jarriko dizuet, igazko Kentzazpiren disko berriaren aurkezpena Plateruenan, Durangoko azokaren baitan, izan zan ekimenura, azokako diska salduena, Plateruena lepo, neskapillo bat, suposatzen da, beraien zaletuak ziranak, eta kontzertu amaitu arte esan ez txalo ez ezer entzun. Beste bat edo horrelako zerbait oiukatu zuen jendeak minutu batez, taldeari kostau zitzaion 5 minutu ataratzea berriro bis bat emotera, Kristo guztia lehenengo minutua beste bat eta askatzen. Pasatuta gero, hasi izan beraien artean berbetan, zerbeza bat hartu, eta itxaron egin zuten, tranquilamente, taldea berriro atara arte. Eta bisa amaitu zanean, klak, eta Kristo guztia joan zan. Ez da, iruditzen zait, ez dala lortzen, ez dakit, edo ez da heltzen, musikarien lana, edo jenteak emozio berriagoak behar duen, baina kontzertu gutxitan, badira kontzertuak, eta bai, noski, badira, baina iruditzen zait, gero eta zailagoa dala, benetako emozioa ikustea, edo Euskal Herrian oso kontzertu gutxitan lortzen dala hori, oso kasu gutxitan. En fin, unos vagos. Bide batez esan da, Platerueneko espektakulo horretan zeurazki txalotzea merezi zuen bakarra ziren Javi Ulla, alias Javi Uren argiak. Beste guztia, nik behintzat ez nuke txalotukoan egongo baritz. Baina, Josu, ederto, baina orduan ezin jun behar. Baina, alepo zegoan. Hor beste faktore bat izango zen, jende kontzertu horietara juten dan, jendea zenbat kontzertutara juten dan. Nekea gatitan, falta gatitan. Nik emaitza komentatzen dut, ezta? En fin. Ez kasu konkretu ontan, Begira ze talde eskasak izango ziren 80. hamarkadakoak, baina antxe sortzen zan emozioa ikaragarria zan. Kristo guztia saltoka, la hortea, pon. Ez dakit drogaren eragina izango zan, edo zeren eragina, baina sekulako emozioa izaten zan kontzertu bat. Eta gaur egun nik aipatu behar dut, gero eta ez dakit ondare edo ondasun neskasagoa dala emozioa kontzertuetan. Hor, perspektiba problema daukagu nire ustez bebai, ez da, 80. hamarkadan lortu genuen, batez be taula gainean zeudeteno, baina taula azpian aberratzen geudenoek ere daukagu horre nolabait zera kota bat, kriston balentria lortu genuen, eta hori izan zen futbola derrotatzea. Hau da, orduan beti kuadrian zegoena eta ondino futbol partidu ikusi nahi zuena eta begiratzen genuen dano eta ze pringaua. Orduan, cool izatea, cool zentsu honean, musikarekin lotuta zegoen eta kontzertuetara joan behar zen, baina hori nire ustez nahiko salbuespena handia da. Hau da, gero futbolak berriro ekarri du berezera, ezta? Garai horretan, futbola zen boterearen kontu bat. JPNUek ez du maite rock and rollik abesten zenuten zuek, eta hori zen nolabait zera markatzen zuena. Gero gertatu da gauza bat, borroka eta gatazka ziklo horietan eta ziklo kontrakultural horietan eta 80. hamarkadatik aurrera gertatzen da nolabait musika, hori, punk musikaren eta nolabait, azkar esateko, mereziko luke nolabait analiz finago bat, baina nolabaiteko aliantza de facto bat dago ezker abertzalearekin.
horrek nire ustez aldatzen du betirako ezker abertzalea, ez litzateke gaur egun ezker abertzalea den modukoa izango hori gertatu ez balitz, eta euskal punka eta euskal musika euskal nolakoa zen, ezta? Baina futbola nola zen beste personaje batzuen kontua, eta rock and rolla eta hori bazen beste esparru batena. Gero hor, 80garren, 80garren edo 00 amargarrenean gertatzen da zeozer, eta ezker abertzaleak bapatean ez du maite rock and rollik eta futbola maite du. Eta badiru momentu honetan, hemen euskalduna izateko eta abertzale izateko eta kontestatario izateko eta berriro futbola gustatu behar zaizula, eta nola hor egia da musika gelditzen dela alboratuta, baina segurazki hori izan da egoera estrukturala momentu zehatz batean buelta ematen zaiona. Eta hortik begiratzen badugu, claro, sartu gaitezke bukle malenkoniatzu batean, eta nola bai gauzak ez direla zeuden bezain ondo. Baina nire ustez hori izan zen kristoren balentria. Eskerrak kanpotik inposatzen dizkiguten molde hoien aurrean musika iesbide eraginkorra dugula. Nik ez dakit, igual amaitze harren, o behintzate azkenengo komentario batzuk botako ditugu, eta gero ja igual jendearen partaidetzari ere bide irekiko diogu. Hortaz, musika ondo ulertzen badugu, komunikazio aske baten metafora bezala ulertu alda. Ados alzaudete honekin, esaldi honekin, musika komunikazio askearen metafora bezala ulertuta. Hombre, zentzurik zabalenean, noski, arte guztien moduan. Bai, ez dakiz ze gehiago esan albiar dan. Lehengora bueltatute, nunbait, nik esango nuke emozio faltaren kontua eta komunikazioa, gauza bera, nunbait, badirala, agian gaur egun kontzertuetan ez da aldarrikapenik. Eta horren faltak agian eragiten du. Beraz, emozioa zaletuentzat geratzen dan kontua nunbait bada gaur egun. Honekin lotuta, esango nuke, gaur egun, badibidez, aldarrikapena be, ez dagoela modan, euskal taldeen artean, apur bat beste garai bateko gauza dala. Esango nuke rock talde askotan, ez dakit, poesia gehiegi, ez ote dagoen. Leku gutxietan musikatzen da hainbeste poeta, Euskal Herrian bezala, eta jende oso gazteak egiten ditu, olako gauzak, nonbait, mezu propio baten falta ezote dagoen kasu askotan. Esango nuke, ezote dan aburgesatu, rock and rolla oro har, batzuek dinoen moduan. Ez dakit aldarrikapena ezote dan geratu raperoen eskuetan, eta raperoak oraindik gaur egun, ez dakit tribu txikia eta badira. Naiz eta rapak eta bertsogintzak sekulako artefaktoa izan aldirala gaur egun komunikatzeko, publiko eta publiko hori mugiarazteko. Eta ez dakit, txorrada bat esatearren, Fundación Robo, ez dakit ezagutzen dozuen, badago egune bat, Fundación Robo izenekoa, nonbait maiatzak 15 mugimenduaren inguruan sortutako zerbait dala, eta konbidapen bat egin diola, Espainiako edo nongo musikariei, gaur egun errealidadea islatzen duten kantuak ataratzeko. Eta hor adibidez, badago euskal ejemplu bat, baina oso kula, hau ere bai, Mursegorena. Mursegok eskegi du kantu berri bat,
Fundazion Robo webgune horretan. Ez dakit, hor lotura hori nunbait iruditzen zait falta dala eta oso importantea dala benetan musikak artefakto komunikatibo eta kolektibo eta importante izateko. Bueno, Fundación Robon beste Joseba Irazoki eta Lisabo, bai, horre ere parte hartu dute da, oso cool. Ez, bai, ados nago, osea, nik uste poesiaren abuso hori ere, bueno, nik uste abuso badalako, baina nik bintzat gehiago estimatzen dut bere hautsetik edo nahiz eta hitzak hain bikainak ez izan, bueno, bere hautsetik hitz egiten duen kantaria, ez? Ez eta ados nago, aldarrikapenen zea, bai, egia da kantariek taldek asko kantatzen dutela euren egoeraz edo euren intimotasunetik edo eta aldarrikapen sozialak edo politikoak ez daudela modan. Dena den gero da gauzak nola ulertzen dian, ez da? Nik uste Lisaboren letrak bai diala politikoak edo sozialak, eta bakoitzak igual interpretatu behar ditun bere eran, baina, bueno, ni ustez taldea bera da politikoa, bere jarreran eta bere jokaeran, ez? Azken finean aldarrikapenen letren asuntua hori ere idatzi izan asko, ez da? Idatzizun batek zutaia batean, Rorrai Kalbaskon, bai taldeak oso letra komprometituak zituzten, oso aldarrikatzaileak, baina gero euren musika, euren jarrera etzala bat ere politikoa, hain apurtzailea, ez? Orduan, bueno, hor letra jokaera nik uste dena baloratu behar dela, eta, bueno, ez da hit. Musika segurazki giza espeziarekin dago, inkluso lenguaia garatu genuen baino lehenago segurazki musika baganiukan ja, da, azken finean giza espezia, momentu batean, tximinoen gandik eta beste animalien gatik apurtxo bat banatzen den espezie bat, burua apurtxo bat handitzen zaigu kaskoa eta barrukoa garatzen dugu apurtxo bat, eta hor nolabait komunikazio simbolikoa garatzeko ahalmen batzuk irabazten ditugu, eta segurazki izaten dute batzuk, segurazki musika izango zela nolabait, beste kontu batzuekin, beste espresio artistiko batzuekin batera, nolabait, simbolizatze lan horretan edo garapen horretan, segurazki izango zirela tresna batzuk edo protesi kultural batzuk nolabait, gure hori, kulturarako ahalmena garatzeko, ez da? Eta musika ikusten da, bereziki emozioak transmititzeko eta oso zera importantea dela, orduan argi dago musika segituko gaituela laguntzen giza espezia nolabait, segituko dugula musika entzuten eta musika egiten eta kantatzen eta bar, eta nire ustez Euskal Herrian hemendik aurrera gertatuko izango da, bueno, sentimentuak eta barne frustrazioak eta nolabait benetan munduarekiko ikuspegi propio bat erakusten duenak segituko du nolabait transmititzen eta jendearen atentzioa alan edo holan atentzioa lortzen, ez da? Ejemplo batzuk ipintzearren egia da beste batzuen espresio poetikoetatik eta abusatzen dela, baina nire ustez adibidez hortaz apurtxo bat abusatu duen, baina bere barne munduaren nolait eta bere sentimentu propioak erakusten maizua diren bidartzeanek segituko du emozionatzen, Lisabok bere violentzia horrekin eta segitu behar du nolabait konektatzen hemengo jendearekin. Bizardunak eta alako taldeak ere askotan oso letra luzeak eta zera eta malenkoniotxoak egiten dituztenak segituko duten ustez konektatzen benetan urren urteotan Euskal Herrian ere sartuko garen egoera sozialean eta alako espresioak beharko ditugulako. Ez dugu beharko hedonismo izostu horren zerarik, ez iraganeko kopia eta faltsutzeak, ez da, baina bestea funtzionatuko du eta segituko dugu horrekin konektatzen, nire ustez. Ez dakit zerbait gehiago zen edo zuen,
Bueno, ni besterik gabe igual hitza pasako nieke, tabernan oraindik geratzen diren elementu hauei, nahi izan eskero baten batek zerbait gehitu, o zerbait esan, o zerbait aldarrikatu inkluso, ba orain du momentua. Eta ez baduzue, ba zue hiruroi mila esker eman benetan eta animo eta bai, badakago hor esan. Dantza. Gorputzetan, ezta? A ber, kako, zuk ez duzu dantza egin, sekula bez. A ber, zeu galdetzea hori iruditzen zait, fin. Barkatu baina, erderaz pasatuko. En aquella época, el sentimiento estaba en dos partes. O te ponías a danzar, a bailar como un loco, porque la música te movía, o el mensaje, la letra, te gustaba y participabas de él. Y para mí, realmente, cuando mejor me lo pasaba, y lo más importante de aquello, fue cuando nos poníamos a bailar, pogo, ska, etc. Era lo mejor, era lo mejor. Y para mí la música, cuando realmente es un fenómeno colectivo y único, es cuando consigue que la gente baile. Bai, baina ber, barkatu, garai hartan hori guzti hori oso gauza berria zan. Eta gaztedia berrizalea izaten da. Normalean horretarako da. Horregatik, heroina berria zanean, garai hartan asko heroinarekin jolastu zuten. Gaur egun, iPad eta horrelako makinekin jolasten du. Gehien baten jolasten dutenak izango dira gaztiak. Zarrak ez dira igual enteratu ere egiten tramankulo berri